Ahora sí, konta, zelan zan bizi? Ba, ondo, ontsa gabizien, den telebiztako azkenengo reportajia prestatzen, eta akordatzea zela zan izun biagan nula, hola, bilduma bat bezala. Bai, momenturik honen, ekin. Hori da, hori, eta gehizien ikusi dian reportajiekin. Ah, bai, du? Hor gabizien. Da, pozik. Bai, zuria desartu dia dago. Hombre, zelako sorpresie. Hombre. Itxasontzia, bidaiario! Asko disfrutetan dut antzerkiakin, eta bada nire txiz ingo dunkena ez. Baina, bueno, hankak beti lurrien, salto iteko eta ganaiteko aukera hori mantentzen beti, eh? Eta Elmo, zela esan azkenen bat bizango ginen erakutsikasun beste efektu hori? Ah, metxeruakin zua bat inoan azure karta eta gertzen zala hori hona zan, babitu. Koen hazin ez, txamponekin, txamponak ere pilo guztatzen eskit eta dolar erdikoak erabiltze ditu maguak, ez da, babitu. Artzitu txampona guetako bat horrezku itatzen ez, ukikusi ezu, eta beste txampona ere horrekin lagatzen ez, ez da? Babitu, guen moitzen detenean, txampon bakarrakin gelditzen naiz. Jendeak ilusioa ateatzea barnean dakan hori ba, irrifar bat ateatzen eroste zor dago magia hori. Ez da uze bat taberna batea joan. Bueno, mutiak, ze urte guztia pixuan egon da gero ya eukiko dezue kanturen bat ondo ensaia eta ondo jota, ez? Bai, zio. Bai, batzuk egin ditugu, baina, bueno, pala bat grabatu ditugu eta torre urte hartuko dugu lokal bat, igual. Ja. Zena eta esartzeko pixuan. Venga, a ber, erakutzi ze, ze jodes ben. Bajotzen du gitarra. Bero, Julenk erakutsi dut abestiren bat teklatuarekin. Dena frogatzen duzu eta azkenean. Uztegunetan bai bildu gara. Bintxokora joan ordez, ba hemen gelditu lagunekin eta... Egia esan, aurten denetik egitea tokatu zait. Geldik egon naizenik ezin esan. Gainera, betikloseko lagunekin egon intzenetik, bizikleta utzi ezin da nabil. Todos los señores de estos mayores que no tienen nada que hacer con las manos atrás separadas. ¿Esto qué es? Mirando las bicis. Esta le falta esto. Y desde entonces ha sido pues eso. Todo el día ir allí, empezar a separarlas, a ver, ponerle nombre a cada una para distinguirlas también. Pues, no se puede romper bicis, hay que sacarlas, hay que salvarlas. Bizikletan ibiltzea tira, baina aurten grafitiak egiten ere ikasi dut. Badakizue, Lastepseko neskamutilak okupatuta baldin badue, deitu niri. Bueno, ez, hobe ez. Tengo un graffiti constructivo en vez de un graffiti destructivo. O sea, ahora indican jendeak nik ustez badaukala ideia hori graffiti, kalea, pintada... Decorar las propias calles. O sea, al final lo que estamos haciendo es un movimiento cultural artístico de graffiti. Aurtengo jarduerei buruz hitz egiten badugu, ezin ahaztu eskiatzera joan ginenekoa. Guk ederki pasatu genuen, eta seguru zueri ere gustatu zitzaizuela. Eskixak hartu eta gero, ba, elurrakan. Hartu llego batzuk, eh? Batzu bastante, baino bai, gusta biliga. Hau da, como despeje. Aujeta bai, bastante boletan eta besoetan. Urrengo ikasturtean, Erasmus egonaldia egin behar dut Belgikan. Aurtengo elkarrizketek inbidia eman didateta. Agian, urrengo kurtsoa ni ere horrela ikusiko nauzue. Bildurtuta, akojo nauta, esan hauen, takikarriko nau. Gute uniformea bizikleta ez duenea. Bomberan fatu tomaten dugu, baina, bueno. Txarrena, etortzia. Bueno, eta guzti honekin amaitxu dan ere MEU Telebistako ikasturtia. Eskerrik asko kamara aurrean agertzeko prest egon zeraten guzti hori, eta kamara atzetik laguntzen egon dian eri ere bai. Iñaki, Sara, Ander, eta nola ez, egunero nerekin egon dana, Idurre, zorri ona. Agur, ondo pasau da.